Bueno, hasiko gara ba. Bueno, atzalde on danoi eta ongi etorriek. Bueno, gaurko hitzaldia bakizue pixkate irakurri baizue zertaz dan, zer ari da gertatzen, ez? Osea, hemen ikustez deun hori atzien zer daun hori pixketa azaldu nahi duguna. Bueno, hitzaldia antolatzeko taldetxo bat osaudeu, Azpeitia eragile, binilo izena, iaz beste hitzaldi bat antola genuen, pixkat hemen ibileganak, mundua bide burutzean, baite Adrian Zelaiana. Eta hoxe, taldi osatzen nahi geha, zein interesauta, parte hartu nahi bali maun, baite, gurean agertu da, eta listo. Hitzaldi hau antolatzeko inditugun, gaztutxo batzuek aurreiteko, kajatxo bat bini deu, bakutze bere alduna, zerbait ematen magoa, gantzat hobe. Eta, beste gabe, Adrian Zelaia, Ekai Zenterreko presidentie, ezautze zue, pixkat bere kurrikulune handile da, nahizazikoa azaltzen, eta beste gabe, zeuri da hitze, eta aurrean. Bueno, eskerrik asko Aitor, eskerrik asko bertaratu zarien guzti. A ber, hasteko, Ekai Center zer da? Ekai Center da aldi berean aholkularitza estrategiko bat, konsultore estrategiko bat, eta think tank man. Hau da, think tank analiziak eta analiziak zabaltzea arduratzen den gune bat. Gauza biak ez datoz guztiz bat, izan nahi dut analiziak eginda eta analizi horiek zabaldu ezkero batzutan arriskoetan sartzen zara. Zure oraingo bezeroei edo etorkizuneko balizko bezeroei gustatzen jaki, ala ez jakin gustatzen. Baina, 13 urtez gabiltz dinamika horretan eta oraingo oso. Gaurko gai lotuta dago konkretuki zeo zergatik, lehen bat zebilen, baina orain ez. Momentu bat, Baten dau blokeatu dela ordenagailua. Piztu beharko berri orduan. Vale.
Bai, listo, ematen dago. Ez bada berrio gertatzen, markatu, Baina, bueno, hobe da justo hasieran gertatzea. A ber. Bueno, gaia, zer gertatzen ari da korporatibismoa, neonazismoa, eredu gainerakorrak. A ber, hau apur bat ulertzeko. Principios, guk aholkularitza estrategikoaz arduratzen gara, baina batez be arlo ekonomikoan. Duan, jatorrizko gure esparrua hori da, ekonomian. Baina, komunikabideen, edabideen eraginez, hasi ginen nazioarteko ekonomiatik nazioarteko politikara pasatzen. Komunikabidei beti gehiago gustatzen jakalako politika ekonomia baino. Ekonomia aspergarriago dalako. Baina azken urte hauetan hasi gara beste hirugarren esparru batean sartzen. Batez be kultura eta balioak, edo baloreak. Eta zergatik, horren jatorria da orain urte batzuk hemengo unibertsitate bateko irakasle batzukin egin duen bilera bat. Bilera horretan, goaz eginen geopolitikaz hitz egiten, zer gertatzen ari munduan, nola dan aldatzen ari da, eta eurak azaldu zuten nola euren kezka oraingo gure gizartearen egoeraz kultura eta balioen aldetik. Eta guk esan gauntzen, bueno, hori da, gauza bada, egitea oraingo egoeraren azterketa, baina kontutan hartu behar duzue, ziur aski oso epe gutxira hori dan aldatuko dela. Datozen aldaketa geopolitikoak eta kontutan hartuta, ziur aski horrek eragin izugarria edukiko dago, bai, gizartean, kulturan eta balioetan. Oso ideia gustatu zitzaien eta hori dela eta azekinen eurekin lan batzuk egiten, idatzizko lan batzuk eta bideo bat, 20 minutuko bideo bat, eta hori izan zen honen jatorria. Hau da, hortik azekinen kultura, balioak, gure kultura, gure balioak, zeintzuk diren, kultura eta balio horien jatorria eta horrezatik sartu gara dinamika horretan. Da gai zaiena bai. Bueno, gai ekonomian eta geopolitikan badagoz gai katazkatzuak eta baina zaienak hauek dira. Hauek dira, etengabe edo hasieratik amaitu arte geratzen ari gara politikoki zuzena den esparrutik kanpo. Orduan, barkatu hori egiten badugu, zuen arteko baten sensibilidadea edo nolabait ikutzen badugu. Baina, bueno, holan da, eta gero galderetan eta erantzunetan komentatuko dugu nahi dozuena. Bale? Gu bai, arlo guzti hauetan oso politikoki zuzenak izan gara, oin 8-10 urtira arte. Baina, azterketen arabera hasi gara gauza batzuk zalantzan jartzen, beste batzuk, eta jogatu gara orain ikusiko duzuen puntura. Venga, ba. Bueno, balioa, kultura eta ideologia egungo gizartean. Eta horrei ditugu korporatibismo postmodernoa. Askotan esaten da, egungo gizartearen ideologia, baloreak, kultura batez be postmodernismoa dela. Baina, guk esaten ari gara, aztertzen ari gara, postmodernismo horren esparru bat konkretu batzuk. Eta horreri ditugu korporatibismo postmodernoa, nolabait azpimarratzeko postmodernismoaren esparru horretan korporazio handiek duten eragina, edo eduki duten eragina. Bueno, oraingo mundua bide gurutzean dagoela, esaten dugu behin eta berriz, oso momentu une historiko berezian gagoz, ikuspuntu ezberdinetatik, ikuspuntu sozioekonomikotik, gure eredu ekonomikoa iaia agortuta dagoelako, orain gutxi arte bakarrik kritikoek esaten zuten hori, azken 5-10 urtetan multinazionalak, korporazio handiak hasi dira beraiek be esaten eredu ekonomiko berri baten beharrean gagozala. Baina, bueno, gero geopolitikan badakizue talka historiko batean gagozala, mendebalde alde batetik, herrialde emergenteak bestetik, Rusia eta Txina batez be. Ez dakigu horrekin gertatuko da, baina dana aldatuko dela argita garbi. Eta hirugarren erronka da, hauze, ideologia, kultura, baloreak nahi baduzue. Bueno, kontestu horretan, korporatibismo postmodernoa, esan dugun indarrean dagoen gure ideologia edo, nagusia da mendebaldean, eta bestaletik eredu emergente edo gainerakorra nahi baduzue, nagusia bihurtu da munduko gainerako herrialdetan. Orduan, hor ja badakogu gauzak ondo pentsatzeko kontu bat. Guretzat funtsezkoak edo oinarritzat edo naturaltzat hartzen ditugun ideiak ez dira nagusiak hemendik kanpo.
Ja da kontutan hartzeko gauza bat. Bueno, hori, korporatibismo postmodernoa esan dugu, dela batez be indarrean dagoen ideologia eta kultura, baina hori da mendebaldeko Europa eta Ipar Amerikan batez be. Baina herrialde emergentetan eta Asian eta Afrikan, garapen bidean dauden herrialdetan, gero eta gaitzestuagoak, hori gure balore horietatik urrun dagoz eta gero eta urrunagoz ziur asko. Ez da oso argi Latinoamerikan naiz eta garapen bidean dauden herrialden esparruan kokatu, normalean oso mendebaldeko kultura dago. Bueno, hor erdibidean edo dagoz. Bueno, ideologiak eta balioak. Konzeptu hauek interesgarriak dira, apur bat gaurko aurkezpena kokatzeko. Balioak esaten dugunean zertaz ari gara. Bueno, batez be, gure ekintzen oinarrizko motivazioak. Hau da, erabaki bat hartzeko, zeren arabera hartzen ditu, erabaki hori. Balioen arabera. Gure funtsezko motivazioak dira balioak. Eta horrez berdintza ditugu balio personalak eta gizarte balioak. Balio personalak dira interes personaleko balioak. Nire interes personalen gatik hartzen ditudan erabakiak dira balio personalak. Baina balio personalak eta balio sozialak. Zer dira balio sozialak? Balio sozialak dira bizigaren komunitatean, bizigaren gizartearen interesen araberako balioak. Hau da, gure ustez, edo zein komunitatearentzat, hau da, izaneke bikotea, izaneke familia, herria, herrialdea, edo zein komunitatearen ikuspegitik komunitate horren interesen arabera hartutako erabakiak, dira, balore sozialen arabera hartutako erabakiak. Baina, importantea, gizarte balioan edo balio sozialen artian bi motako edo bi sorburu ezberdindu behar direla. Alde batetik, gizarte horren interes objektiboak, benetako interesak, zein da, benetan nire familiari interesatzen zaiona, komeni zaiona, zer da gizarteari, nire herriari komeni zaiona, eta beste gauza da, guk pentsatzen duguna, interes edo balio sozialak direna, interes objektiboak, baina benetan ez direnak. Benetan ez direnak, baina gizarte balioak desitxuratzen dituzten interes taldeen eragina. Hori oso kontutan hartu behar dugu. Zer gertatzen da, prinsipioz denok alegintzen gara etengabe gizarte balioetan eragiteko. Gizarte balioak funtsezkoak dira, personak eta taldeak erabakiak hartzeko. Eta horren importantea izan da, danok egiten dugu alditugun alegin guztiak horretan eragiteko. Hau da, familian barruan edo lagunen arteko taldean edo aztemagara eztabaidatzen, politikaz edo gizarteari edo zein kontuaz, zer egiten ari gara? Alegintzen ari gara, besteak konbintzitzen, hau da, euren gizarte balioak nolabait eraldatzen. Ulertzen da hori, ez? Danok alegintzen gara hori egiten. Baina zer gertatzen da, batzuk dekogu aukera batzuk horretan eragiteko, eta beste batzuk, boteretsuak direnak, beste aukera oso ezberdinak. Batez be, edabideak, komunikabideak kontrolatzen badituzu, edo industria kulturala, zinea eta bar, zure gaitasuna gizarte balioak kontrolatzeko asko handiagoa da. Eta horrezagatik, izaten ari gara, korporazio handiek, hau da, edabideak batez be, edabide handiak batez be, kontrolatzen dituztenak, eta industria kultura, beste konzeptu batzuk dago, hezkuntza eta bar, baina horiek duten boterea gizarte balioak eraldatzeko ikaragarria da. Eta hori kontutan hartzea funtsezkoa dela. Karo, gakoa zein da, prinsipioz, esan dugunaren arabera, gure gizartearentzat edo zer dan interesgarria, prinsipioz ziurtatzea benetako interes orokor horiek nagusitzen direla interes taldeek ezarritakoen balioen aurrean, balioen gainetik. Bai? Logiko, ez? Hori da alegindu behar gara horretan. Baina horrek eskatzen dago, lehenago, benetako azterketa bat egitea, azterketa arrazional bat egitea. Gauza bat dira emozioak, beste gauza da arrazoia. Arrazoiaren arabera, ondo aztertzea
zeintzuk dira benetan gizarte honen, edo horren, edo familia, edo zein komunitatearen benetako interesak. Interes orokorrak zehazteko asmoz, azterketa arrazionala erabiltzea. Eta aldi berean, eliteek, korporazio handiek edo dana dela, eliteek gizarte balioak desitxuratzeko etengabe erabiltzen dituzten manipulazio tresnen menpekotasunetik askatzea. Kontutan hartzea, etengabe. Zeintzuk dira balio objektiboak, benetako balioak, benetako gizartearen benetako interesak, eta zer da komunikabideak esaten da dena. Eta zein da horren arteko ezberdintasuna, zein punturaino komunikabideen mezua dago lotuta interes objektiboekin, gizartearen benetako interesekin, edo korporazio handiek komunikabide horiek kontrolatzen dituzten korporazio handien interesekin. Ulertzen da, ez? Orduan, labur bilduz, balio postmodernoak. Egungo gizartean badagoz hainbat korronte, funtsezkoak izan direla, gaur egungo gure balioak nolabait oinarritzeko, osatzeko. Eta korronte horien barne badagoz balore edo balio objektibo batzuk. Hau da, gizartearen benetako interesekin lotuta dago denak. Adibidez, emakumearen emantzipazioa. Hori nahiko oroar onartuta dagola, emakumearen emantzipazioa benetako erronka izan dela gure gizartearentzat. Aurrekin behar zitzaiela. Ingurumena beren babesa. Hori batez behin garapen maila batera ailegatuta, gero eta garrantzia handia ematen dautzogu, garapen ekonomikoak edo industrializazio prozesuak sortzen dituen kaltei aurrekitea. Ingurumenaren ikuspegitik batez. Sexu, etnia eta nazio gutxiengoen babesa. Diskriminazioen aurrean, eta bar. Eta herri eta kulturen arteko elkartasuna. Horiek guztiak dire balio objektiboak. Eta argi eta garbi balio sozialak edo gizartearen benetako interesekin lotuta. Baina zer gertatzen da, printzipioz botereak dutenak, eta hau ez da horren berria, botereak dutenak betidanik alegindu dira balio objektibo horiek euren interesen arabera desitxuratzeko. Gauza bat aldatu da, inoiz baino tresna gehiago eukida bezala hori lortzeko. Komunikabideen bitartez eta bar. Orduan, zer gertatzen da hor? Egungo gizartea kontrolpean duten korporazioak oinarri objektibo horiek haien alde eratuz eta desitxuratuz joan direla. Horretarako erronka horien azterketa objektiboa baztertzen da, azterketa arrazional horren ordez, emozio eta sentimenduen etengabeko manipulazioa esartzen da, gero eta gehiago. Zergatik? Azterketa arrazionalaren bitartez, azkenian amaituko dugu jakiten, benetan, edo ezberdintzen, benetan zeintzuk dire gizartearen benetako erronkak eta benetako beharrak eta benetako interesak. Orduan egorek alegintzen dira, batez be, arrazionalak ez diren beste faktoreak ere erabilita, hori desitxuratzen. Emozioak, sentimenduak, sensazioak eta bar. Horrezagatik, hain zuzen da, horren garrantzitsua postmodernismoa erabiltzea. Azterketa razionala baztertzea sustatzen duen ideologia edo filosofia gisa. Hori da postmodernismoaren oinarri bat. Beste gauza batzuk dago, ez ditugula zalantzan jarriko. Baina postmodernismoaren funtsezko oinarria da, orain arte arrazoia oso importante izan da errealitatea interpretatzeko, baina arrazoia ez da izan behar oinarri funtsezkoen aurretarako. Importanteagoak dire, emozioak, sentimenduak eta bar. Orduan, oinarri edo hainbat teoria filosofikoa mugitzen da horren inguruan, baina oso tresna praktikoa hori komunikabideak, industria kulturala eta bar kontrolatzen duten entzat. Eurek aukera askoz handiago dituzte gure emozioekin, gure sentimenduekin eta jolasteko. Mezu arraro eta indartsu bat. Korporatibismo postmoderno, lehen esan duguna, fasismoaren aldaera berri bat, variante berri bat. Gu ez gara lehenengoak hau esaten, hainbat liburu idatzi da lotzen oraingo kultura eta fasismoa. Oraingo kultura fasismoarekin. Ikusiko dugu zergatik. Printzipioz,
Postmodernismo hartzen da kapitalismo postindustriala, esaten da batzuk, edo neoliberalismo, nahi oso moduan, garai neoliberalaren ideologia eta kultura gisa. Bueno, azken edo pasaren mendeko 70-etatik aurrera, gutxi gora bera. Bestatik, gero eta, hori zalantzan jarri da, baina gero eta erradikalagoa bihurtu da postmodernismoa. Prozesua gerra hotzaren amaierarekin batera bizkortu zen 20. mendeko 80etan. Zer gertatu zen orduan, gerra hotza amaitu eta mendebaldea kontrolpean duten korporazio handi horiek, Europa eta Estatu Batuak kontrolatzen dutenak, sentitu ziren munduaren jabe. Oposiziorik gabe. Liburu batzuk idatzi ziren, gero aipatuko dugu igual, historiaren amaiera, adibidez, entzun duzue. Fukuyamaren liburua. Historia amaitu da, esanez. Zergatik, esan nahi zuten, orain ez dago oposiziorik, gure ideologia, gure kultura, zabalduko dugu nahi dugun beste. Eta orduan, estrategia guzti hori, postmodernismo korporatibo hori indarraz jartzeko hainbat alegin berri azten da martxan jartzen. Bestaletik, horrekin batera, komunikabide handiak batzen dire, eta orduan, 80etan lortu zuten kontrol ideologiko iaia osoa mendebaldean. Beste aspaldiko referentziak desagertuta, Txinarena eta Sovietar Batasuna eta bar, teorian eskerra, eskuma eta zentrokoak diren aukerak hurbiltzen dire, gero eta gehiago, eta azkenean, nabardura gutxi batzekin denak geratzen dira hori korporazio handien interesen azpian. Badakit hori batzuentzat mingarria dela, baina gero komentauko dugu nahi gaduzue. Hainbat arrazoigatik, erradikaltasuna horrengatik, adibidez, fasismo eta nazismoaren oinarri ideologikoetatik gero eta hurbilago. Kanpoko itxura oso ezberdina da. Alde batetik, nahi baduzue, postmodernismoaren mezu estetikoak eta nazismo edo fasismoaren mezu estetikoak. Guztiz ezberdina. Askoz gogorragoa, bortitzagoa, erasokorragoa fasismo edo nazismoarena. Baina, hala ere, deigarriak dira, mugimendu bien arteko baterako puntuak. Alde batetik, jatorri filosofikoa, postmodernismoaren teorikoak, alde batetik, eta nazismoaren teorikoak bestetik, hasierako iturrietan filosofo bartinak agoz. Nietzsche eta Heidegger. Zergatik, eta ez dugu zalantzan jarriko bez, Nietzscheren lan osoa edo Heideggerren lan guztia bez. Baina, erabiltzen dabe Nietzsche eta Heidegger, lehene esan duguna, nabitu oinarritzeko, arrazoia zalantzan jartzeko. Hori da, filosofo horiek behin eta berriz esaten zuetenak. Errealitatea interpretatzeko, arrazoia barik, importanteagoa dire, sentimenduak, emozioak. Bale? Baina, klaro, hori lehen esan dugun moduan, hori tresna oso importantea da gero, jendea norbait manipulatzeko. Eta hori eginda orain postmodernismoarekin, eta egin zan bere momentuan fasismo eta nazismoarekin. Sustatzaile bardina, mugimendu horien atzean mendebaldeko elite korporatiboa dago. Korporazio handiek nahi baduzue. Eta korporazio horiek, erabiltzen da ez mugimendu horiek, edoen intereserako bai, korporazio handien helburuen alde. Bale. Benetako helburuak, azkenian, kasu baten edo bestean, gizartearen menpekotza eta kontrola da. Lekero ikusiko dugu. Korporazioen boterea ziurtatu eta indartu. Eta bestaitik esan dugu, korporatibismo postmodernoak gero eta radikalagoa da, eta orduan, ideien aldetik eta ikusiko dugu, nola nazismo eta fasismotik gero eta hurbilago egon daitekela. Korporazio handiak fasismo eta nazismoaren sustatzaile gisa. Honi buruz, zer esatea komeni da. Batzuek ezagutuko dabe, asunto hau, baina egile edo akademikoen artean oso gai ezaguna da, baina gizartean ez horrenbeste. Ez Italiako fasismoak, ez Alemaniako nazismoak, ez zuten benetan inolako aukerarik aurrera ateratzeko
euren atzian korporazio handien egin zuten lanak egin barik. Korporazio handiak haien alde jarri arte. Kasu bietan, bi helburuekin sustatu ziren mugimendu horiek. Bata, langileen mugimenduari aurre egitea. Ze orduko langileen mugimendua oso mugimendu gogorra zen, eta eurentzat mehatxu oso zuzena, eta beste aldetik Sobietar Batasunari aurre egitea. Argita garbi. Bale. Eta, bueno, orduko krisi ekonomiko bai izan zen beste faktore bat, baina antzeko arrazoiengatik. Baina, bueno, bai Italiako fasismoa, bai Alemaniako nazismoa, ikusiko dugun moduan, jatorri korporatibo argiko mugimendu erradikalak izan ziren. Bueno, hainbat liburu idatzi da horretaz, danak ez ditugu aipatuko. Idatzi dira, bueno, nazismo eta fasismoaren alde hasieratik jarri ziren enpresen zerrendak, banan aztertuta, orduko zuen liburu bat Krupp taldearen inguruan, hemen deko zuen Thyssen taldeeko buruak, gerra ostean berak idatzi zuen liburu bat. Esan ez, nik finanziatu neban Hitler. Nik finanziatu neban Hitler, nolabait bere buruaz zuritzeko idatzi eban. Baina hori argi usteko zer gertatu zen konkretuki Thyssenekin. Baina eske hainbat enpresa handiak, hainbat korporazio handiak sartu ziren dinamika horretan. Ez bakarrik Alemanian. Alemanian eta Estatu Batuetan bai. Wall Streeteko korporazio ia guztiak hasi ziren hasieratik alderdi nazia finanziatzen eta gero nazien gobernuari laguntza emoten. Liburu batzuk idatzi da, adibidez, IBM-eri buruzko liburu bat horretaz bakarrik idatzi da, baina hainbat datu, liburu idatzi dira horretaz. Hau da, Wall Street bai, Morgan, Rockefeller, General Electric, Standard Oil, ia korporazio handi guztiak sartu ziren dinamika horretan, horrei buruz idatzi diren hainbat liburu, beraz, hori ze liburuzko liburu bat, adibidez, Forri buruz, gai hori, prinsipioz oso argituta dago, zentzu horretan. Interesgarria da bai, gai hau askotan komentatu da. Askotan komentatu da, esaten da, naziak hauteskunde bitartez aigatu ziren boterera. Hori egia da eta ez, segun nola ikusten dugun. Baina momentu funtsezko, momentu klabe batean, noaiteko koalizio gobernu bat zegoen, eskumako konserbatzaileak eta nazien artean. Eta presidenteak euren artean aukeratu behar zuen lehen ministroa edo kantzillerra. Eta justo momentu horretan, presegoen aukeratzeko eskuma konserbatzaileko ordezkaria, eta justo momentu horretan, korporazio handiek, Alemaniako korporazio handiek bidali zuen eskutitz bat presidenteari esanez Hitler aukeratzeko lehen ministro moduan, kantziller moduan. Horri eskutitz hori gorde da, orduan hor dako zuen zerrenda, eskutitz hori sinatu zuten industrialen zerrenda, baina, anekdota moduan. Italiako fasismoari buruz antzeko informazioa dago, ze enpresak inplikatu ziren, ze aristokratak eta fasismoa finanziatzen, gobernu fasistari laguntza emoten, baina azken urteotan oso datu berri interesgarria sortu da. Hauze, lehen espekulazioak zeuden, oso harreman arraroak topatzen zirelako, mugimendu fasista, konkretuki Mussolini eta Inglaterrako inteligentziaren artean. Ezaztu, Inglaterrako inteligentzia oso lotuta dago interes korporatibo nagusi horiekin. Baina ideiak, datu konkretuak, espekulazioetatik haratago, oin urte batzuk hau egiaztatu zen. Mussolini Inglaterrako inteligentziaren soldatapean zegoen. Soldatapean egon zen, ze topatu ziren konkretuki bankuan egindako ordainketak, asteroko ordainketak, nahiko handiak. Eta alderdi sozialista utzi zuen momentotik, urte batzuk pasauta, alderdi fascista sortu arte. Ikusteko, mugimendu horien atzean
oso ematen duen, baina oso gauza diferenteak zeudela. Hor naz luzatuko. Baina, bueno, hau esan dugu, prinsipioz, oraingo postmodernismoa eta orduko nazismo eta fascismoaren oinarri filosofiko eta konzeptualak komunak oso antzekoak dagoz. Aipatu dugu, Nietzsche eta Heidegger, arrazoia zalantzan jartzearen idea, nazien korporatibismoa, bere ideia propioak, bere ideologo propioak eduki dauz, korporatibismo postmodernoa bai, baina korporatibismo postmodernoa beste hildo propio batzuk hartu ditu, antinatalismoarekin lotuta, gero ikusiko dugu, katastrofismo klimatikoa, postmofeminismo edo glosbarismoaren ideologoekin batera. Eta, bueno, batez be, arrazoia zalantzan jartzea da funtsezkoa, oinarri filosofiko horietan. Errealitatea, arrazoia, egia ez da garrantzi handikoa. Emozioak, hizkera, sentimenduak, modak dira benetan garrantzitsua. Bueno, zuetako batzuk, administrazio publikoan lan egiten badozue, edo enpresa handietan, ziurazki jaso dituzue honi buruzko ikastaroren bat. Zenbat konsultore dagoz hortik zehar ondino, orain, batez be azken 10-15 urteetan, mezu hauek, batatzen. Eta horrelako gauzak esaten. Egia ez da existitzen, arrazoia, bueno, ez da horren importantea, eta bar. Gestionatu behar dira, askoz importante dira emozioak, eta bar. Zuetako batzuk, batzuentzat gauza ezaguna izango da, ziurazko. Bueno, importantea da, kontuetan hartzea, korporazio hondiek eragin hori zabaltzeko, ez da bela kontutan hartu edo ez dautzi garrantzia hondiek emon, erabilitako tresnak, eskerreko tresnak edo eskuineko tresnak ziren. Orduan, mota guztietako mugimenduak erabili dabe horretarako. Eskerraren aldetik, normalean eskertzat hartzen dana, ordokogu Frankfurteko eskola, adibidez, beste jatorri batzuk dagoz, igual Inglaterrako fabianismotik edo horrelako zer, baina azkenian beste tresna batzuk bihurtu zirena prest agertu ziren momentu batetik aurrera, korporazioekin batera, nolabait horrelako mezuak zabaltzen hasteko. Gero, gehiago komentatuko dugu nahi baduzue. Bueno, hau da komentatu dugunaz, arrazoia zalantzan jartzea. Horren ondorioz jakina, bai nazismoan eta bai oraingo nahi baduzue neonazismo postmoderno horretan, diferentzia ikaragarriak dagoz itxurazko helburu sozialak eta benetako helburuen artean. Vale. Bueno. Hau esan dugu, orduko mugimenduen jatorria korporazio handien mehatxuak ziren, batez be langileen mugimendua eta Sovietar batasuna. Bueno, horren arabera esan da, fasismoaren 3 aldera, 3 variante, dagozala, batzuk esan dabe lau, direla horreko beste bat kontuan hartuta, baina alde batetik Italiako fasismoa, Alemaniako nazismoa eta neonazismo postmodernoa, oraingo gure kulturen nahi baduzue. Baina hiruetan gertatzen da gauza bera. Korporazio handien proiektu erradikalak dira, gizartearen kontrol eta manipulaziorako korporazio handi horien helburu ekonomiko, sozial eta politikoen alde. Bueno, korporatibismo postmodernoa, esan da, konparatu eskero nazismo eta fascismoarekin, igual neonazia da, neofascista baino gehiago. Zergatik? Bueno, alde batetik radikalismoagatik. Fasismoaren muturreko aldaera da nazismo, hau da nazismoa, Alemaniako nazismoa, Italiako fasismoa, baino erradikalago izan zalako. Ideologikoki, bebai. Ez bakarrik gerran gertatu ziren gauzengatik, ideologikoki. Kontrol sozioekonomikotik haratago, doaz bere helburuak, eugenesia dago, nolabait kontzeptu horien edo mugimendu horien oinarrian. Zer da eugenesia? Eugenesia mugimendua sortu zen Inglaterran eta Estatu Batuetan 19. mendearen amaieran. Printzipioz, eugenesia defenditzen zuen gizakiak edo gizartea hobetzeko egin behar dana da ziurtatzea oso baliogarriak ez diren personak gutxiago, nolabait, ume edo seme-alaba gutxiago eukitzea.
Hiru variante dago horren barne. Batzuk esaten zuten, bueno, egin behar duguna da, gustatzen ez zitzaizkugun arrazak gutxiago ugaltzea, gutxiago reproduzitzea. Beste batzuk ez importantena da pobreen ugalkortasuna murriztea, eta hirugarrena da ez gaiak direnan ugalkortasuna mugatzea. Hiru variante horiek, batzuetan nahazten ziren, mugimendu horiek zabaldu ziren, hori Estatu Batuetan eta Inglaterran, eta gero nazien Alemanian bai, klaro. Bueno, eugenesiaren bitartez planteatzen da gizaki berria, zibilizazio berria, nazismoaren kasuan hori planteatzen da selekzio biologikoaren bidez. Fasismo postmodernoan, gero ikusiko dugu, hori defenditzen ari da teknologiaren bidez, transhumanismo mugimenduaren edo teorien bitartez. Gero ikusiko dugu hori zer dan. Bueno, gaurko neonazismoaren helburuak ez dira ekonomikoak eta politikoak bakarrik, gizateria bera errotik aldatu nahi da. Hainbat esparrutan. Bueno, hori izan dugu, gaurko neonazismoa ideologia ultra erradikala bihurtu da, helburu politiko eta ekonomikotik asko zaratago doana. Gainera, hasieratik planteatzen da bata, biztanleria murriztea. Gero ikusiko dugu. Hasieratik bertotik, horretaz gutxi hitz egiten da hor komunikabideen eta, baina esparru akademikoetan, korporazio handietan, aristokrazian barne, etengabe erabiltzen da hizkera da. Biztanleria murriztu behar da. Gehiegi garelako, edo batez be, gehiegi sarielako. Bueno, biztanleria murriztera, desaskundea. Elikadura eraldatzea, bai, hainbat tresna erabilita. Herriak, kulturak, bikoteak, familia, giza komunitate guztiak gainditzea, ahultzea edo desagertaraztea, helburu moduan. Orain, azken urte hauetan, gizakia eta makinaren arteko fusioaren bidez, gizakia bera desagertaraztea edo goi mailako klaseak super gizakiak bihurtzea ere. Bueno, labur esan da. Bai nazien korporatibismoa eta bai korporatibismo postmodernoa, biak dira mugimendu fascista, erradikalak, gizartearen manipulazioa eta kontrolerako, mendebaldeko korporazio handien zerbitzura. Bueno, eta nazismo postmoderno horren jatorria non dago? Bueno, batzuk 19. mendean kokatzen dabe, badauz argumentu batzuko horrela egiteko, baina, bueno, labur biltzeko. Bueno, batez be, gerra hotza. Bigarren mundu gerra amaituta, ikusten dugu neurri batzuk hasten direla hartzen antinatalismoaren eta biztanleria murriztearen aldeko estrategien barne. Bueno, hor dakogu, gero komentauko dugu. WWF da orain munduan erakunde ekologistarik handienak Greenpeace eta WWF dire. Greenpeace ezagunago da hemen, WWF Espainian adena behitzen zan guztu. Bueno, WWF-en sorrera oso lotuta egon zan mugimendu neonaziekin, eugenesiarekin eta ekologismoarekin, eta Europako errege familiak sustatuta. Gero Erromako klubaren sorrera, 1978an, eta gero Estatu Batuetako gobernuan egindako txosten batzu. Rockefeller txostena, Kissinger txostena, gero aipatuko ditugunak. Bueno, beraz, biztanleria murriztu eta kontrolpean jartzea, helburu politikoa bihurtzen da, hortik aurrera. Ordura arte, zirkulo aristokratiko korporatibo batzuk lantzen ziren teoriak ziren, baina gerra hotzatik aurrera, zirkulo politikoetan eta politika publikoetan martxan jartzen hasten dan kontua da. Eta orduan ekologismoa, feminismoa eta globalismoa horretarako tresna bikaintza hartzen dira. Kontutan hartu, gauza da eurek horrela ikustea, eta beste gauza da, mugimendu guzti horien atzean, badauza da, arrazoi objektiboak, benetako behar sozial batzuk. Eurek egiten da bena da, mugimendu sozial horiek manipulatu, erabili euren intereserako. Bueno. Abiapuntua konkretuki, behin bainoetan kokatu da, Txinaren iraultzan. 1959an. Bigarren mundu gerra amaitu eta 4 urte geroziago. Zergatik? Justo momentu horretan hasten dira
Inglaterra, Britania Handian eta Estatu Batuetan batez be, hazinten dira estarketa batzuk egiten, esan ez, bueno, gerra hotzaren kontestuan, kontrolatzen ez ditugun herriak, edo herrien biztanleak asko dire, gehiegi dire. Eta hazkunde tasa oso handia dauki. Hori guretzat arrisku estrategiko ikaragarria da. Eta hasten dira, horren inguruan pentsatzen, horren aurrean zer egin behar dugun. Eta hor sortzen diren, hori kontrolpean ez dituzten herrialdeen biztanle kopurua eta jaiotza tasaren arrisku geopolitikoaz konturatzen eta hasten dira azpimarratzen. Bale. Eta orduan hasi ziren horretarako ideiak estrategiak sortzen. Esparru politikoan, Estatu Batuetan batez be, eta esparru korporatiboan. Estatu Batuetan esparru korporatibo horietan Rockefeller familia oso funtsezko izan zen. Rockefeller taldea entzun dozuen, baina Estatu Batuetan talde enpresarial importante nahi izan da hainbat urtetan. Baina horren ordezkariak etengabe busti dire, hainbat neurri hartuta politika hauek sustaten, publikoki be bai. Ez daukagu denporarik bideoak emateko, baina hemen daukazue Rockefeller bat horren alde biztanleriaren kontrolari buruz, esan ez nola gizateriak duen mehatzurik handiena biztanle kopurua dela. Hau beste Rockefeller bat 1967an, gauza bardinak esaten. Rockefeller txostena bera, Rockefeller hau ja gobernuan zegoen. Oso korporazio importanteak ziren, baina Estatu Batuetako gobernuan bertan zeuden bai. Hau da, izan zen Estatu Batuen gobernuaren txosten bat 1972an, eta ja azten dira aipatzen neurri konkretu batzuk hartu behar direla biztanleriaren hazkundeari aurre egiteko. Eta hor topatzen gara, adibidez, emakumeen eskubideak, antisorgaioak, abortua, eta bar. Importantea, jakina, dagoz eztabaidatzen, neurri guzti horiek onak diren edo txarrak diren. Baina importante da kontura hartzea, eurek zergatik dabiltzen neurri horiek bultzatzen. Neurri horiek bultzatzen biztanleria jaisteko. Ez emakumeak hobeto bizitzeko, familiak den ongizatea ziurtatzeko, eta bar. Biztanleria murrizteko. Kissinger txostena 1974an. Interesgarriago da, txosten sekretu izan zen, 15 urte, sekretupean gorde zen 15 urte, gerra hotz amaitu arte. Gerra hotz amaitu eta gero, ja zabaldu zen. Kissinger gobernuak edo lehendakariak, Estatu Batuetako presidenteak eskatutako txostena izan zen, izena, prinsipioz helburu geopolitikoekin dago lotuta. Lehen aipatu dugun moduan. Munduko biztanleriaren hazkundearen implikazioak Estatu Batuen segurtasuna eta interes globaletarako. Algediago helburu geopolitikoa zela. Txosten horretan, prinsipioz, funtsezko tesia da lehen esan duguna. Hau da, zer egiten dugun, kontrolatzen ez ditugun herrialdeen hazkunde tasak mugatzeko. Biztanleriak kontrolatzeko edo murrizteko. Eta, planteatzen diren neurriak dira lehen ikusi duguna. Herrialde horietan sustatzea familia plangintza, emakumeak lan merkatura masiboki sartzea, emakumeen eskubideak zabaltzea. Importantea da, lehen esan duguna. Hori planteatzen dela, ez emakumeentzat ona dalako, ez familientzat ona dalako, ez alderantziz. Herrialde horiei kalte egiteko. Herrialde horiek gure etzaiak diren herrialdei kalte egiteko. Hori interesgarria da. Txosten horretan esaten da, funtsezko helburu estrategiko horiek lortzeko, Estatu Batuen gobernuaren agentzia guztiak hasi behar dira martxan, eta ze politika jarri behar dire martxan, eta bar. Interesgarria da, eta bitxia, nola amaieran, txosten horren amaieran, esaten da,
baina herrialde guzti horiek, prinsipioz guk kontrolatzen ditugunak dinamika horietan sartzeko, Europan eta Estatu Batuetan aplikatu behar ditugu. Ze bestela ez da beziniztuko. Ez dira sinesgarriak izango duentzat. Bueno, bitxia, ez? Argumento oso arraroa. Ze prinsipioz, planteamiento bada herrialde horiek kalte egiteko interpretazioa zen zeintzuk izan diren, ze logika deko horrelako planteamentu egitea. Bueno, ziurazki, txosten hori egin duten aintzat, etxaiak dira, guztiak dira etxaiak, ez bakarrik Estatu Batuen kontrolpean ez dauden herrialdeak, eta Estatu Batuetako biztanleak bai. Vale. Bueno, interesgarria da bai, planteatzen dela, hortik aurrera politika horiek praktikara eroateko eta gizartean eragiteko, batez bere beliko direla, Estatu Batuetako gobernuaren agentziak, USAID eta ondino lanean jarraitzen daben agentziak, Nazio Batuen agentziak, Estatu Batuek eragin handia doko Nazio Batuen erakundean, baina orduan askoz handiagoa. Eta horrezatik argi eta garbi esaten da, hau martxan jartzeko Nazio Batuen agentziak funtsezkoak izango dira. Korporazio pribatuen, batez be, korporazio pribatuen fundazioak eta GKE ONG direlakoak. Vale. Bueno, praktikan, nahi baduzue, postmodernismoaren korriente guztietan indarrean egon diren tresanak edo. Bueno. Hau da gutxi gora bera esan duguna. Bueno, beste urratz bat, Erromako kluba. Zuek ziurazko entzun duzue behin bainoetan, hori ekologismoaren oinarrietan edo referente moduan oso importante izan zala talde hori. Bueno, WWF, lehen esan dugu WWF-ren jatorri neonaziak, gero azalduko ditugula, baina bueno, WWF-ko kide batzuk sortu zuten Erromako kluba eta finanziazioa Rockefeller taldetik etorri zen. Baina badakigu horren atzean zein interes zeuden. Eta hor Erromako klubaren arabera aldaketa bat gertatzen da. Biztanleria murrizteko eta hazkundea zalantzan jartzeko arrazoiak, arrazoi geopolitikoetatik, arrazoi ekologikoetara pasatzen dira. 1972an hazkundearen mugak liburua argitaratzen dabe eta zabalkunde handia eduki zuena, eta prinsipioz bi estrategia planteatzen dire. Datorkigun mehatxu horreri aurre egiteko, alde batetik biztanleria mugatu edo murriztu, eta bestetik hazkundea mugatu edo murriztu. Bueno, hau komentatu dugu, beste mugimendu bat implikatu zara estrategia horietan, Frankfurteko eskola, ezkerreko mugimendu batzuk, eta hortik atera da, azken urteotan batez Estatu Batuetan erabiltzen da hori marxismo kulturala edo, horretaz hitz egingo dugu galderetan nahi baduzue. Esparru konkretu bat, emakumearen emantzipaziotik postmofeminismo korporatibora. Bueno, lehen esan dugun moduan, eta barkatu ze gai hauek oso importanteak dire, baina eta 5 minutuetan gauza horren importanteak esatia, oso arriskutsua da, okertzeko arrisku handiak dago horretan, baina ez dago beste biderik. Baina, nolabait esparru sozioekonomikoan konkretatzeko, historikoki, inoiz ez da horrela izan matematikoki, baina historikoki badakizue lan profesionala gizonezkoen eskuetan zegoela, eta etxeko lana batez be emakumeen eskuetan. 19. mendean gauza bitxi bat gertatzen da industrializazio prozesuarekin. Ze orduan batez be politika sozialak eta baita eta sindikatuak hainbat alegin egiten zituzten emakumeak, umeak bezala, emakumeak eta umeak lan profesionaletik kanpo uzteko, batez be lan industrialetik kanpo, oso lan gogorra zalako. Eta emakumeak industrian lan egitea esplotazio hutsat hartzen zen. Zurazki aurrerapen tekniko, teknologikoaren arabera, 20. mendean dan aldatu zen, indar fisikoak gero eta garrantzi gutxiago du lan produktiboan, gero eta erakargarriagoa bihurtzen da lan profesionala, eta beraz, zergatik ez ekarri emakumea prozeso produktibora. Hori izan zen hainbat lekutan egin zen hausnarketa.
Bueno, prozesu hori gauzatu zen, batez be modu masiboan, 60etan, segun herrialde batetik bestera aldatzen da, 60etan, 70etan, aurreko mendean. Bueno, orduan badago hausnarketa interesgarri bat, Ipar Europako mugimendu feministak eginda. Bueno, emakumearen laneratze prozesuari buruz. Eurek esaten zuten, bueno, emakumearen laneratze prozesua oso interesgarria da, sustatu behar dugu, esaten a ber, baina hau, eurek esaten zuten, hau izango da lana banatzea, ez da izango lan gehiago egitea, ez da izango unitate edo familia bakoitzari 40-45 ordu lan ordu gehiago ezartzeko, ez? Hori esaten zuen, bueno, kontutan hartuta orduan iparraldean, herrialde horietan lan egiten zala asteko 45 ordu, horrek esaten zuen, ja, jaitsi behar da asteko 30 ordura. Eta gero ikusiko dugu, segun zenbat emakume sartzen diren lan merkatuan, orduan gehiago jaitsi. Logiko ez, teoria. Eta horrela posible izango da lana banatzea, gizonezko eta emakumeen artean, bai lan profesionala eta bai lan etxeko lanak. Baina esan horrela egin, ez? Zer egin zan? Justo kontrakoa. Danok, edo batez be emakumeak hasi ziren, bapatean, asteko 40 lan ordu gehiago egiten. Eta bitxia badabede, horren ondorioak ikaragarriak izan dire, Familia bakoitzeko asteko 40 lan ordu gehitu ziren, eta horrelan argi geratu zen, benetan, eberriz esan da hori, prozesuaren helburua, benetiko helburua, ez zala izan emakumearen emantzipazioa, baizik eta lan eskumerkea lortzea. Lan eskumerkea gehiago hori enpresak eta batzuk esaten da enpresaritzarrean, baina enpresen betiko etengabeko helburua da. Zer gertatu zen horren ondorioz? Familiaren lanaren gain ustiapena, gain esplotazioa nahi duzu. Hau askotan komentatzen da, alden lantzari batekin moldatzen ginen 5 persona eta orain 2 lantzariekin justo 3,2. Horren ondorio izan da gutxi berbera, ez da? Karo, konsumorako gaitasuna epe laburrera handiagotu zen, gero hori konpentsatu zen denporarekin, hori bai komentatuko dugu nahi badozue, oso importantea. Horren ondorioz, 100 milioi emakumeren gain esplotazioa hainbat belaunalditan. 100 milioi emakume egon dira asteko 80 lan ordu egiten. Eta inok esan barik, ez ere esan barik. Sindikatua, etxeko lana egingo da, baina praktikan hori gertatu da. Aizialdearen murrizpen nabaria, batez beha, emakumeena jakina. Eta aldi berean zer gertatu zen jaiotze tasaren gainbera. Beste faktore batzuk egon ziren jakina, baina estadistikak ikusita, iaia automatiko izan zen. Emakumeen laneratzea eta jaiotze tasa pikutera. Eta horren ondorioz be, emakumeen laneratze prozesua neketsua izan da, logikoki. Etxeko lanekin bateratu behar izan da belako. Hemen zue, ez Espainiaren kasuan, hori, emakumeen laneratze prozesua eta jaiotze tasa, ugalkortasun tasana. Oso gauza ezaguna dalako. Horrezagatik ikusi duzue, estatu batuen txosten horietan, oso argi esaten dutela, herrialde horien ugalkortasun tasa murrizteko zer egin behar dugu, eta neurri horien artean emakumean laneratzea. Oso zuzenki jartzen zutelako harremanetan gauza biak. Horrezatik, horren helburu korporatiboak zeintzuk izan ziren, argi eta garbi enpresen etekinak sustatu lan eskumerkearen horniketa masiboari esker. Hori da urte guzti hauetan pentsatu duguna. Baina, ikusita dokumento guzti horiek, eta benetan elite korporatiboetan zerraz ari ziren pentsetan, bigarren helburu hori kontutan hartu behar dugu. Zein punturaino ondoratze demografikoa esan izan horren helburu bat. Hau da ja etorkizunera begira, orain konziliazioa hitz egiten da, eta kontestu horretan aukera objektiboak dago zen horreri aurre egiteko. Baina,
Bueno, hemen barkatu, ze aukeratu dut kartel hau kontraste moduan, ez? Baina igual kartela honekin batera zegoen kanpaina oso kanpaina besteekin konparatuta oso kanpaina serio izan zen. Baina, bueno, nolabait ikusteko asuntoa, ez? Guk beti izaten duguna, ez? Asmatu jubilatuen konzentrazio bat eta bertan pentsioen igoera eskatu barik, danak hasten dira esaten gora pentsiodunak. Gora pentsiodunak, pentsatuko genduke, zoratu direla. Baina hori da, emakumeekin egiten ere garena. Benetako arazoen 90%, kajoian, eta horren ordez zer? Emozioak, sensazioak, sentimenduak, eta bar. Hori nola da posible? Pues, komunikabideen esker. Komunikabideak, industria kulturala, eta bar. Bueno. Horrela, pasatzen ari gara, edo pasatu ginen emakumearen emantzipazioa, benetako helburu erreala dala eta izan dela. Posmofeminismoarekin esan nahi dugu, nolabait, korporazioek manipulatutako feminismoa. Korporazioen arabera manipulatutako feminismoa. Bueno, interes korporatiboen zerbitzura jartzea dakar. Benetako helburuak emozioekin ordezkatzea, emakumeen benetako arazoak ahaztea, eta mugimendu feminista erabiltzea gizartea kontrolatzeko eta manipulatzeko. Bueno, emakumearen emantzipazio prozesuaren edo manipulazio horien erreferentzia batzuk. Bueno, badagoz kasu batzuk oso deigarriak direnak feminista historikoen artean. Ikusteko manipulazioaren aztarna moduan. Adibidez, Margaret Sanger. Margaret Sanger estatu batuetakoa, oso garrantzi izan zen jaiotzen kontrolaren inguruko mugimenduan. Orain Planet Parenthooden sorreraekin oso lotuta, Planet Parenthood da klinika natalisten ingurukan, klinika izen daukien, baina bueno, klinika sare horren atzean dagoen erakunderik importantena estatu batuetan Planet Parenthooden sortzaile izan zen Margaret Sanger. Bueno, Margaret Sangerren idatzietan argi geratzen da eta mugimenduetan bere estrategiak oso lotutak egon zirela orduko mugimendu arrazistekin estatu batuetan, bai eta Alemaniako naziekin eta eugenesiarekin. Gero komentatuko dugu gauzaren bat. Margaret Mead, beste feminista historiko bat, estatu batuen inteligentzia militarraren soldatapean egon zen. Gloria Steinem, eta hori berak onartuta, CIA-ren zerbitzupean egon zen. Bale. Beste konzeptu bat, elkartasunatik antikulturalismo globalistara. A ber, funtsasko kontu batzuk, eta hori hasieran komentatu dugu. Korporazio, elite korporatiboen helburu estrategiko horien artean, gizarte komunitateen, herrien eta nazioen izen ona galtzea edo ahultzea edo nahi oso moduan. Multikulturalismo erabiltzen da aitzake gisa, baina praktikan esan da antikulturalismo dela benetan bilatzen dana. Hau da, kultura ezberdinak ahultzea nolabait. Guren helburu dagoz lotutako dagozalako mundua alden neurrian kontrolatzearekin. Migrazio fenomenoa lan esplotazio masiborako tresna gisa erabiltzea da beste helburu bat. Bale. Bueno, migrazio prozesuak. Bueno, teorian migrazioa elkartasunarekin dago lotuta, hori komunikabideak eta ikusten baditugu, hori industria kulturala eta bar, hori etengabeko mezua da, baina praktikan ez dala holan. Gure ustez, ez dugu elkartasun helbururik, baizik eta tamalez, kostu bajuko eskulana modu masiboan eskuratzea. Ziurrasko emakumea lan merkatuan masiboki sartzearen antzeko testuinguruaren ondorioz. Hori herrialde guztietan ez da izan bardina, baina batez be, Europan hasten da prozesu hori martxan jartzen, emakumearen laneratze masiboaren prozesua agortzen hasten dira.
Bueno, ja, amaitu zaigo emakumearen lanesku merkea, pues orain beste lanesku merke baten bila, beste herrialdetara goiaz. Bueno, hori, enpresen etekinekin lotura, hemen ikusten duzu hori. Emakumeen laneratze prozesua amaitzen dela, edo agortzen dela iaia, pues, migrazio prozesuak, atzerriko migrazio prozesuak hasten direnian. Bueno, atzerriko langileen kokapena lan merkatua, pues lehen emakumeekin gertatu zana. Langile berriak, kalifikazio balio erantzi gutxiko lanpostuak dira, kualifikazio txikikoak, prekarioenak, sindikalizazio txikiagoa, abusuen onarpia handiagoa dago lanpostu horiek. Horiek gauza ezagunak dire. Orduan, itxuraz, emozioaren kontzeptua, prinsipioz, elkartasuna, beharra eta bar, baina benetako helburu korporatiboak oso diferenteak dira. Lanesku merkearen esplotazio masiboa. Eta kultura ezberdinak zalantzan jartzea, bai. Hau da, itxuraz, etengabe ditugun mezu hauek, ez? Krisia Mediterranean gertatzen ari dana, ez da? Nahi baduzu eskerra eta eskumak erabiltzen dutena, ez da? Batzuk esateko gizajoak zelako egoeran dago zela, eta beste batzuk esateko zelako mehatxoak ditugu, no? Inbaditzen ari dira Europa, ez da? Karo, errealitatea oso diferentea da. Hau da, ikusten numeroak, zenbakiak ikusten ditugu, hau da gutxi gora bera, Mediterraneotik datozanak, eta hori da migrazio urte bateko, migrazio osoa. Hau da, benetako fenomenoa laborala da, lan esplotazio masiboa da. Mediterranean gertatzen dena da, numeroetan konparatuta uskeri bat. Naiz eta, prinsipioz, helburua da, beti bezala, errealitatea izkutatzea, eta denok pentsatzea benetan gertatzen ari dena oso gauza diferentea dela. Bueno, hau da, Europako giza eskubideen erakundeak egin dituen azterketa batzuk, ez da? Ikusiko, oinarrizko eskubideak migranteen kasuan nola dagoz zalantzan hainbat arrazoiengatik, euren jatorriak eta zein egoera txarretan geratzen dire, eta bar. Zein sektoretan dagoz, horrez naz geratuko. Ekologismo, edo katastrofismo klimatikoa. A ber, zertaz hitz egiten ari gara horregaz. Bueno, ekologismoari buruz. Ekologismoaren, oraingo ekologismoaren jatorriari buruz. Bueno, hasteko, estatu batuetan, ekologismoaren jatorria oso lotuta dago Madison Grant gizonarekin eta Sierra Club erakundearekin. Madison Grant esan, uste dut gero azaltzen dugula, nago ziur. Bueno, bai. Madison Grant esan edonor, oso tipo ospetsua izan zen, eta gainera, Amerikako 3 presidenteen lagunaz. Orduan, eragin handiko oso gitxadon boteretsua izan zen, eta aldi berean izan zen ekologismoaren sortzailea, eta Amerikako nazismoaren sortzailea. Nazismo eta eugenesiaren sortzailea. Gero ikusi dugu, Margaret Sangerren kasuan, eta Planet Parenthooden kasuan, nola eugenesia, emakumeen eskubideak eta familia plangintzan nola lotu zuten. Hori Sangerren esaldi bat hemendeko zuen adibidez. Familia plangintzan nola ikusten eban berak, argi usteko. Sanger, gai direnen ume gehiago, gai ez direnen ume gutxiago. Hori da jaiotzetasaren kontrolaren arazo nagusia. Bale, ba. Feminismoaren sortzaileetako bat. Bale. Madison Grant, aipatu dugu. Bueno, 19. mendearen amaieran, 20. mendearen hasieran abedu zuen. Ekologismoaren, eugenesiaren eta arrazakeri nordikoaren sortzaile eta ideologoa. Estatu batuetan. Idatzi zuen, beste liburuen artean, The Passing of the Great Race, arraza hundiaren amaiera edo horrelako zer. Hitlerrek horretaz esan zuen, liburu hori nire Biblia da. Argi ikusteko, euren arteko harremanak noraino ailegatzen ziren. Eta aldi berean bai, Sierra Club, Sierra Club, ontxe bertan da,
Estatu Batuetan erakunde ekologistarik handiena, Estatu Batuetan. Bueno, AEB-tako erakunde ekologistarik handiena orain, sortzailea eta hasierako kide asko arrazakeriaren eta eugenesiaren bultzatzaile eta liderrak izan ziren. Orduan, momentu horretan, arrazismoa, eugenesia eta ekologismoa guztiz lotuta azaldu ziren. Lehen aipatu dugun WWF. Hori, Espainian WWF adena moduan aurkezten zala uste dut. Bueno, Greenpeaceekin batera esan dugu, munduko erakunde ekologistaren handiena. 71 batean sortu zuten Holandako Bernardo, izan errege konsortea. Beste sortzaileak izan ziren Edinburgoko Felipe, oin gutxi hildana, badakizue, Isabel erreginaren gizona, Inglaterrakoa. Eta Julian Huxley, ospetsuen familiakoa. Julian Huxley izan zen Britania Handiko elkarte eugenesikoaren burua, presidentea. Eta transhumanismo ideiaren sortzailea. Vale. Erakunde hori WWF eta Holandako Bernardoren arteko lankidetza lotu zen, eta hori publiko egin zen, biak elkartu ziren Hego Afrikako apartheiden aldeko indar paramilitarrak finanziatzen. Orduan argi dago, hauek nazi izan ziren nazien garaian eta jarraitzen zuten naziak izaten. Garai horietan. Bueno, WWF funtsezko izan zen beste erakunde batzuk sortzeko. 1001 kluba, hori da, 1001 kluba sortu zen dirua biltzeko munduko korporazio eta beratzeetatik, 1000 korporaziotik, mugimendu ekologista finanziatzeko mundu oso. Eta Erromako klubaren sortzaileak izan ziren bebai. Bueno, Holandako Bernardo hori, printzea eta gero erregea. Nor zan tipo hori? Bueno, pues alderdi naziko kidea izan zen. Baina alderdi nazi barruan, alderdi naziren barne, eseak ziren igual esparru edo hildo erradikalena. Eseako kidea izan zen bebai. Gero Reiter SS-eko kidea, SS-aren salduneria, salditeria, kaballeria. Zuzenderi izan zen, IG Farbenen izan zen talde empresarial bat, Hitlerren politiketatik hurbilen egon zen talde empresarialana. Gero, eskondu zen, 36an, Holandako Juliana Printzesarekin, gero erregez kontidea, konsortea bihurtu zen. Korporazio handiekin lotutako gune batzuk sortu zen, oso ezagunak direla, Bilderberg Club, eta 71 batean WWF, lehen aipatu duguna, sortu zuen, eta listo, eta 1001 klub hori, bebai, 70. Bueno, hitz egin dugu Holandako Bernardo horretaz. Baina, zer gertatu zen Europako aristokraziarekin eta errege familiekin? Iaia, gehienak argita garbi, baina iaia denak, esango nuke nik, argita garbi azaldu ziren nazien alde. Gerra aurretik, baina oso argi Britania Handiko errege familiaren kasuan. Orduko zuen eskerraldean, hori izan Eduardo uste dut, Eduardo VIII. Eduardo 8. erregea oso hilabete batzuk, baino esan izan erregea, eta bere Andrearekin Hitlerren bizitatzen eta oso argi eta garbi naziak zirela, horiek ez zuten eskutatzen. Eskumaldean dako zuen, oin 10 urte azaldu zen argazki bat, ordura arte izkutuan gordeta zegoelako. Erdian dago, oraintxe bertan hildan Inglaterrako Isabel, bai? Erregina. Dizen, 7 urte zeukan orduan, baina albokoa bere ama, eta bestea bere osaba. Baina hauek, beste errege familia gehienek moduan, nazismoa babestetik, gerra aurretik, segituan pasatu zuten, helburu korporatiboa antzekoekin, ekologismoa eta bestelneriari murrizketa bultzatzea. Gerra ondoren.
Britania Handiko errege familiaren barne oso interesgarria da Edimburgo, Felipe de Edimburgo delakoa. Lehen esan dugu, WWF eta 1001 klubaren sortzaile izan zala. Familia aristokratikoetan askotan gertatzen den moduan, alde batetik oso ekologista, oso konservazionista, baina ehiztari amorratu gabe bai. Eta konkretuki arriskoan dauden espezien ehiztaria. Interesgarria da, ze horrek adierazten dau hauei benetan ekologismoa, konservazionismoa eta bardin zaiela. Tresna moduan erabiltzen dabe. Baina zergatik da interesgarria tipu hau, beste gauza batzuen artean, gehiegi hitz egin dagoelako. Eta orduan batzuetan izan dago gauza interesgarri batzuk, Larrogeta batean adibidez. Hau ez dut euskeratu barkatu. El crecimiento de la población humana es probablemente la amenaza más grave a largo plazo para la supervivencia. Ikusteko, mezu hauek etengabe ibili direla botatzen Europako aristokrazian eta korporazio handietan, Rockefeller familiak bestaldeetik eta bar. Nos espera un gran desastre si no se frena. Larrogeta 8an, elkarrizketa baten hau izan zuen. Si me reencarnase, me gustaría volver como un virus mortal que contribuye a resolver la sobrepoblación. Hori bota zuen eta hainbat kritika sortu zan horren inguruan, eta izan, azkenian esaldi bada, ez da besterik, eta okertu da, edo ez dakizar. Baina gezurra, urte bete lehenago gauza bera esan zuen liburu baten, jatzi. Argi dago, benetan jende hauek zer pentsatzen zuen eta zer pentsatzen duen. A estas alturas debe ser obvio que un mayor crecimiento de la población en cualquier país es indeseable, eta hau elkarrizketa batean, kazetariak galdetu zuen, zein da zure ustez naturaren konservazioaren erronkari handiena, erantzuna, gero eta jende gehiago dago. Egungo egoeran ez dago besterik. Kazetaria, eta balduzu iritzirik horri buruz egin beharko litzatekenaz? Irribarrez, ezin duzu asmatu. Eta izuen erantzun. Bakoitzak pentsatuko dago, nahi dagoena. Baina ikusko dugu Erromako klubarekin batera pasatzen dela ingurumena babestetik katastrofismo klimatikora. Hasierako helburua, gizartearen behar objektiboa ingurumena babestea zen, baina orduan katastrofismo klimatiko benetako distorsio korporatibo bihurtzen da. Zergatik, katastrofismoak arrazionaltasuna hausten duelako. Behin, aztemagarra esaten, planeta arriskuan dagoela, ja ez dago eztabaidarik. Edo zein gauza justifikatzen da, planeta arriskuan dagoelako. Fabrika konkretu bat, lantegi batek kutsatzen badu, kutsatzen du, ez du kutsatzen, zein da arriskua, zein da arrazoia, dana aztertu eta eztabaida daiteke. Baina planeta arriskuan badago, ja ez dago eztabaidarik. Katastrofismo klimatikoren jatorria, argi eta garbi jatorri korporatiboa di. Konkretuki, esan dugu, Erromako kluba. Horren jatorriak, korporatiboak, neonaziak zirela. Erromako kluba, WWF eta Rockefeller Fundazioa. Orduan zer planteatzen dabe? Biztanleriaren askunde ekonomikoa dela eta ondamen dira goiaz. Zergatik eta 3 arrazoi aipatzen ziren. Bata, ozono geruza desagertuko da. Bigarrena, petrolioa desagortuko da. Petrolioaren gailurra eta gortzea 20 urtetan eta euri azidoa. Gogoratzen zarie kontzeptu hauetaz. Orain gutxi hitz egiten da, ozono geruza, badakizu zer da. Poluzioa dela eta, kutsadura dela eta, ozonoren lurraren inguruan dagoen ozono geruzak desagertu behar zala, eta horren arabera, hainbat desastre gertatu behar zala. Euri azidoa badakizu ezer zen, azkenean kutsadura kimikoaren ondorioaz basoak desagertzen ari zirela, apurka-apurka. Larrogetako 20 urte gerozeago ikusi zen aurreikuspen katastrofiko horiek ez zirela bete. Ez bata, ez bestea, ez hirugarrena. Ozono geruza ja inok ez dago hitz egiten, euri azidoa argi eta garbi geratu zen akats bat zala, hori zientifikoki ikusi zen ez zegoela horren atzean oinarririk, eta petrolio zen agortu.
Bueno, bardin da. Ze hasi ziren beste katastrofe berri batzuk mahai gainean jartzen. Baina hori oso kontzeptu interesgarria da. Zuk bazagoz bat ematekin gai bati buruz eztabaidatzen eta beti deko arrazoi bat berea defenditzeko eta hasten bagara arrazoitzen eta argi geratzen da arrazoi horrek ez duela balio, ondorio, persona hori zintzoa bada, bere iritzi aldatu behar dugu. Nire arrazoiak ez badau balio, orduan aldatzen dut arrazoia. Baina ez bada zintzoa, bere benetako helburuak beste batzuk badire, zer egiten dugu. Nire arrazoia ez du balio, beste bat bilatuko dut. Eta hori da, gertatu dana. Hondamendi horiek ziren gertatu, beste batzuk. Eta hori gertatu da, 20 urtean behin edo antzeko zeo zer. Beste hondamendi bat, edo beste hondamendi bat, eta beste hondamendi bat. Adibidez, hemen deko zue John Kerry. John Kerry ez da edonor. Oraintxe bertan da, Estatu Batuetan, arrisku klimatikoaren arduraduna. 2009an, hemendik 5 urtean, izotzik gabeko lehen uda izango dugu Artikoan. Ez da gertatu. Baina eske horrelako mehatxuak izan dira etengabekoak 40 urte hauetan. Edo 50 urte hauetan. Etengabekoak. Hau gertatuko da, hau gertatuko da. Gero ez da gertatzen, ez da zer. Ez da importatzen, horrelako persona bat, agertzen bada, eske zientifiko batzuk esaten da bez daki zer. Edo baliteke, ez. Eurek ez dakite, benetan ez dakite, baina hau gertatuko da. Zergatik, dabiltzelako jendea manipulatzen, ez da. Beste adibide bat, oin 5 urte Greta Thunberg mundua amaituko da, aurten, oin hilabete batzuk, ez da gertatu. Baina, horiek adibideak dire, baina etengabeko kontua izan da urte guztiekoetan. Baina, zer gertatzen da, ahaztuten garela. Eta beti, gabiz komunikabideen arabera, telebistaren aurrean, telebistan entzuten duguna, orain, mehatxu hau dakogu, baina ahaztu gara, kajoian dagozen mehatxu guzti, beste mehatxu guzti horietaz. Horrezatik hitz egin da, horren ondorioz sortu diren jendea manipulatzeko tresnak, baliabide publikoak eskuratzeko estrategiak eta ekofasismoaz hitz egin da. Eta kontua da, gehiegi da, ekofasismoaz hitz egitea, hemen dakogu adibide bat. Deutsche Banken dokumento bat, oin 3 urtekoa. Erderaz da, será necesario un cierto grado de ekodictadura. Jendea oso dago, eta azkenian planeta salbatzeko dena dako beharrezkoa, diktadura horreako dugu. Si realmente queremos conseguir la neutralidad climática, edozein disparate da baliogarria horretarako gara. Hemen deko zue, hemen sonido ez dugu kiko, baina bartzen da. Denis Midus ez da edonor. Lehen aipatu dugu, Erromako klubeko kidea, baina hazkundearen mugak, liburu ospetsu horren egile batzuk izan ziren, baina berak izan zen koordinatzailea. Liburu horren koordinatzailea. Eta, ja 40 urte pasauta, orduko mehatxu guztiak gainetuta, eta baina mezua jarraitzen dau bardina edo txarrago izaten. 2017an esan da, elkarrizketa baten. El planeta puede soportar algo así como 1.000 millones de personas, quizás 2.000. Ahora tenemos 7.000, o sea que tenemos que volver a bajar. Eta mezu horiek etengabe entzuten direan, esparru zientifikoko batzuen aldetik, korporazio handien eskutik eta aristokrazian. Eta ze helburuak egon daitezke horren atzian? Alde batetik, helburu ekonomikoak argita garbi, ez da? Korporazio handiek kudeatutako baliabide publiko izugarriak. Hau da, badakizue, erakunde publiko guztiak, momentu honetan dabiltzala bilioiak bideratzen helburu klimatikoetara. Nolabait izendatzeko. Eta orduan zer gertatzen da? Korporazio asko inbertitzen da, hainbat proiektuetan jakinda errentagarriak izango direla korporazioak finanziatzen dutela. Etengabe gertatu da, adibidez, energia berriztagarriekin eta gero proiektu horiek ez direla aurrera atara. Baina, partin da, rentabilidadea lortu dabe diru publikoaren bitartez. Orduan, hortik lortu dabe zen, funtsak ikarragiak izan dira.
Ez? Eta gero badagoz, jakin helburu politikoak, ze azkenean horrek balio dau dana justifikatzeko. Momentu honetan ez da kasualitatea, zergatik hasi dira hilabete hauetan deskarbonizazio prozesua, nolabaiteren azeleradorea sakatzen. Pues justo, erabaki geopolitikoen arabera, moztu dugulako harremana Errusiako energia merkearekin, hainbat arazo edukiko ditugu, batez be, Alemanian eta energia fosilarekin, eta, baina datozen arazoi aurre egiteko, azten gara, kanpaina horiek martxan jartzen, eta orduan ondamendira goiaz, ondamendira edo desastre ekonomiko batera, baina ja ez da izango hartu ditugun erabakiengatik, izango da planeta salbatzeko. Vale. Gutxiengo sexualak, hori dira beste kontu bat, eza? Hori da, nahi baduzue, tradizionalki gainditu gabeko erronka bat. Hau da, errespetuarena. Gutxiengo sexualen errespetua. Tradizioz, jasarri edo erasotuak izan diren gizarte taldeak, haien duintasuna eta eskubideak aitortu behar eta aitortu behar zaizkie. Beste gutxiengo batzuk bezala, gutxiengo sexualak ez dira bakarrak, beste gutxiengo batzuk dira dagoz, baina ez gara luzatuko alde horretatik, ez da? Mendebaldeko elite korporatiboak, manipulatuak eta biztanleria murrizteko eta kontrolatzeko erabiliak izan dire. Hor dagoen erronka, eta badakizuek guk aurrekusten ere gara aldaketa handiak egongo direla balio guzti hauetan, importantea da akzioa-reakzioa dinamika horretan ez sartzea. Ze hori izanik bai korporazio handien estrategia bat. Orduan, gain erreakzioa saiestu behar dugu, guri ustez, gutxiengoen eskubide eta interes legitimoak zorrotz errespetatu, eta hori bai, postmodernismo korporatiboen manipulazioa inolako arrazoirik gabe zalantzan jarri bestia kontutan hartuta. Supergizakia eta eugenesia. Superhombre, supergizakia. Ze letzez dau. Konzeptu hori niestetik dator, 19. mendeko nieste filosofotik. Jatorri filosofiko hori da, niesteren supergizonaren konzeptua, nazismoaren kasuan supergizakia arraza konzeptuarekin lotu zen, hautespen biologikoaren emaitza. Lortu behar dugu supergizaki hori. Neonazismo postmodernoaren kasuan, hasi da supergizakiaren konzeptu erabiltzen, konzeptu teknologiko gisa. Gizon-makina fusioaren emaitza moduan. Eugenesia tresna moduan planteatzen zen edo aztertzen zen bai orduan nazismoaren kasuan eta bai oraingo neonazismo postmodernoan. Jatorria dago Darwinen ondorengo teorietan, darwinismo sozialean dela. Baina, biologikoki hobeak direnak hautatzeko ideologia edo politika gisa. Izanik eugenesia. Nazismoa onenen hautaketa biologikoan, neonazismo postmodernoan hautaketa teknologikoa. Gizon makina fusioaren bidez edo transhumanismoaren bidez. Aurrekari precedente eugenesikoak posmofeminismoan, aipatu dugu lehen Margaret Sanger, eta posmoekologismoan Europako noblesiaren kasuan, konzeptu biak lotu zituztenak. Nazismoa baino erradikalagoa da transhumanismo. Hemen momentuz guk dakigula esparru teorikoan kokatzen ari gara. Transhumanismoa ez dalako ondino gauzatu, guk dakigula. Dira teoriak. Baina ez dira unibertsitateko irakasle batzuen teoriak. Dira korporazio handiek sustatzen ari diren teoriak. Eta horrexegatik da importanteagoa. Beste horrekin lotutako beste konzeptuetan ez gara sartuko. Baina, hau da teoria horien bultzatzailerik importantena, Harari. Historiagilea, filosofoa, nahi duzuen moduan. Baina ez da hori, ez da bere kabuz dabilen idazle bat, da korporazio handien teorikoa, momentu honetan. Konkretuki, munduko foro ekonomikoa. Munduko foro ekonomikoan atzean, munduko mendebaldeko 1000 multinazionalak dagoz. Ez da edo zein gauza. Multinazionalen erreferentziazko filosofo historiagile dau. Berzio horik arriskutsuena da. Bideo hau ez dugu jarriko.
Eta interesgarria da ikustea ez dela munduko foro ekonomikoa bakarrik. Korporazioak horretan implikatuta dago bai. Mendeko zuen BBVA-aren kartel bat, eta hau zela Harari, filosofo hori, transhumanismoren filosofo. Bueno, Hararik esandako gauza batzuk. Mende honen galdera politiko eta ekonomiko nagusia, hau izango da, zertarako behar dugu jendia, edo zertarako behar dugu hainbeste jende. Bueno, orain saltzen ari da modu zabalean filosofia moduan, edo filosofia barri bat balitz moduan, baina ez da, esparru aristokratikoetan eta korporatikoetan, lehen nolabait ikusi dugun moduan, ja 19. Mendearen amaieratik, ja, hasi horrelako gauzak, hasi ziren esaten, pentsatzen eta. Horrekin batera, horrezagatik izan da nazismoa, baino erradikalagoa da, transhumanismoa. Ondino ez da gauzatu, baina ideologia mailan gagoz, baina gora. Historian lehen aldiz, aberatsak pobreak ez bezalako espezie ezberdin bat izango dira. Aberatzentzako transhumanismoaren sustatzaile gisa hartzen da Harari. Teknologia berrien bidez, aberatsak supergizon bihurtuko dira, gizaki izateari utziko diote. Hor, aipatzen da, ikusteko, nola ikusten dan gizartea, ez da? COVID-en inguruan, ez da? COVID funtsezkoa da, horrek konbentzitzen baitu jendea, erabaiteko zaintza biometrikoa legeztatzeko. Ez ditugu personak bakarrik zaindu behar, haien azalaren azpian gertatzen dena zaindu behar du. Horrelako ideiak fan. Este bat, en un futuro las clases sociales se convertirán en clases biológicas. Hori esan dugu be. Bueno, horrezagatik, esan da, azkenian hor dauden filosofia, nazismutik haratago joaten direla, edo doi esala. Zer planteatzen, zer defenditzen ari dire, benetan, biztanleria murriztea, antinatalismoa, mundua pobretu behar dela, katastrofismo klimatikoa, personak banatu eta isolatu, komunitatuak, giza komunitatuak desegin edo ahuldu, gizakiak kulturalki aldatu, mundua bitan banatu, ekoizten dutenak eta ez dutenen artean, hori planteatu dabe, eski aurrerapen teknologikoarekin, biztanleeneko 50, esaten ari dira, lan merkatutik kanpo geratuko dira, baina behin betirako, hau da, modu estrukturalean. Eta gainera esaten dabe, hori gertatzen bada, gizaki horien eskubideak gero eta gehiago murriztu beharko dira. Jendeak ez da onartuko horiek guztiak eskubide bardinak ukitzea. Ez dabe inoiz pentsatu langileen erdiak, produktibitatearen ondorioz langileen erdiak sobratzen badire zeo zergatik, beste aukera bada denok igual lan ordu gutxiago lan egitea eta punto. Aukera hori ez da inoiz aztertzen. Bueno, eta gizakia teknologikoki aldatu, izan dugu, transhumanismoaren bitartez. Bueno, azalpen sozioekonomikoa bateragarria da. Askotan, denok komentatzen dugu, ez da, korporazioen diak, baina azkenian, korporazioen nahi debena da, dirua irabaztea. Bueno, bai eta ez. Hori ekonomikoki oso ondo aztertuta dago, hau da, ez bakarrik korporazioen diak. Azkenian, danon kasuan, azten bagara lanian, lan profesionalean, gure lehenengo helburua da oinarrizko beharrak asetzea. Baina, nolabait soldata edo rekurso balebide gehiago eduki eskero, zertaz pentsatzen dugu. Bueno, oinarrizko balebideak, baina datorren hilabetekoak ziurtatzea, edo datorren urtekoak, igual aurrezkiaren bitartez. Orduan, nahi dut apur bat gehiago bai, aurrezteko. Bueno, eta orduan, gero eta balebide gehiago edukitza, azkenian konsumorako erabiltzen duguna gero eta garrantzi gutxiago deko. Gero eta garrantzia handiago deko prestigioa, gizartean daukogun irudia eta boterea. Hori ekonomikoki oso egiaztatuta dago. Baina, klar, asmatu milioidunen kasuan, euren mentalitatea oso diferentea da. Eta etekinaren atzian badoiaz, ez da euren konsumoa igotzeko, baliabide gehiago edo etekin gehiago lortu eskero, horren oso parte txiki bat erabiltzen dabe gehiago konsumitzeko. Hori dena zertarako erabiltzen dabe. Batez be, botereaneko. Boterea zer da, gizartean ere egitea. Orduan, korporazio handi horiek, Amerika kontrolpean eduki dutenak, Europa kontrolpean eduki dutenak, zertaz pentsatzen dira, etengak dabiltz pentsatzen,
zer egin aldotnik gizarte honekin, herri honekin, horren beste boterea aukita. Vale? Orduan, azalpen sozioekonomiko bat erregalia, horrezan nahi dugu, estrategia horien atzean, badagoz, helburu ekonomikoa nahi badituzue, baina beti dagoz, kontrol, botere politikoaren helburuak bebai. Eta hori beti izan da holan esparru guztietan. Denpora gutxi daukogu, enaruzatuko horretan. Hau, konzeptu hau importantia da, ze askotan, prinsipioz danok, ez da? Hasieran horrelako korronteen aurrean, pentsatu dugu, korronte berri bat dago, hau gizartetik datorren moda berri bat da. Indar politikoen kasuan, zer egiten dabe? Izan, beitu, moda berri bat, hauteskundean emaitzonak eukitzeko, nire bai, apuntatu behar. Gure programan, hori ben modan dago, jarri hau. 3 urte pasauta, hau modan jarri da, ekarri hona. Eta azkenian, azten dira, moda horiek, beste moda bat, eta azkenian, praktikan, gizartetik benetan ez datozen korronteak, ze praktikan ez dira gizartetik sortzen, praktikan korporazioek eragindako korronteak diren, azkenian programa politiko guztietan txertatu da geratzen dire. Eta programa politiko guztiak gero eta hurbilagoa geratzen dire. Bueno, baina azkenian nortzuk dago, enpresa handiak edo korporazio handiak nagusenean, hor dago kontzeptu interesgarri bat, ez dakit gero, bai. Kapitalismoaren egitura asko aldatu da azken hamarkadetan, dene hitz egiten genduen bankui buruz edo banku sektorei buruz, elektrikai buruz, eta baina azkenotan guztien atzean erakunde hauek kokatu dira. BlackRock, Vanguard eta inbertsio funtsak esaten dugu batzutan edo inbertsio funtsen kudeatzaileak, partinta. Ezkenean erakunde finantziero horiek inbertitzen dabe multinazional guztietan, erosten dabe kapitalaren 5%, 10%, eta eragiten dabe erakunde horien kulturan eta estrategian. Hasieran, eragin gutxikoa izango zirela, baina gero eta parte hartzea handiago eukitzen ari dira. Baina ia multinazional guztietan, sektore guztietakoan. Eta horiek bihurtu dire funtsezko tresna bat kulturak homogenizatzeko. Kulturak multinazionalak, enpresa handien kulturak bardintzeko. Horrezatik, askotan, korronte berri horietan, ikusten dugu batean telebistan, enpresa handi bat, beste enpresa handi bat, antzeko mezuekin, antzeko mezu estetikoekin eta barret. Eta hori zergatik, enpresa handi, horren atzian dagoz, hauek. Adibidez hori, lehertu zaie, gero igualea, azaltzen dugu. Hori lehertu zaie estatu batuetan oin 2 urte, ze hainbat estatu eta inversore hasi dira, edo hasi zaie leporatzen, eske zuek ez dozue erabakiak hartzen interes finanzieroen arabera, baizik eta arrazoi ideologikoen arabera. Eta hor hainbat burruka eukitzen ari dire estatu batuetan konkretuki horrezegat. Baina, BlackRock, Vanguard eta horietatik aparte nortzuk dagoz? Aipatu dugu. Munduko foro ekonomikoa oso zuzen implikatu da azken hamarkadetan kulturan eta balioetan. Eta munduko foro ekonomikoan Davoseko foroaren antolatzailea da, baina ez da hortik zehar dagoen klub txiki bat. Zan dugu, horren partaideak dira 1000 multinazionalak. Mendebaldeko 1000 multinazionalak. Badagoz beste erakunde batzuk, baina horrez gara luzatuko. Baina, oro har, hori zen punturaino dagoen lotuta, ala ez, guk hainbat zalantza ditugu, esparru alternatiboetan asko lotzen da hori 2030 agendarekin, baina guk zalantzak ditugu, baina, enaz luzatuko momentuz. Baina, esan dugu, horren atzian dagoz BlackRock, Vanguard, munduko ekonomia foroa, argita garbi, kapitalismo inklusiboaren aldeko erakunde batzuk, Europako errege familia, aipatu ditugu WWF, klub hori, eta talde konkretu batzuk, Rockefeller taldea, Ford taldea, oso aktiboak, oso eragileak direla, kultura horiek zabaltzen euren fundazioen bitartez eta bar. Hori dana guri buruz hitz egiten, gure egoerari buruz, baina esan dugu gure eredu hori, eredu kultural hori zalantzan dagoela. Aurrera begira, eredu emergenteen aurrean, ez? Nazismo por moderno hori zalantzan, gero eta gehiago. Alde batetik,
herrialde emergentetan dauden estrategiak nahi baduzu antikorporatiboak edo mendebaldearen aurkakoak nahi dozen moduan. Eta bestetik, mugimendu, batzuk antioligarkiko, antikorporatibo nahi duzuen, zabaldu direlako mendebaldean. Batez be nazionalismo konservadorea, baina beste batzuk dagoz. Mundu emergentean zer gertatzen da? Mugimendu horien jatorria dago nahi badozuen nonbaiko gatzeko, Rusian 2000-tik aurrera, Putinen gobernuarekin, eta Txinan Xi Jinpingen gobernutik aurrera. 2012-tik aurrera, hasten dira kasu bietan, lantzen, lehenago barruan gero kanpora begira, estrategia antikorporatiboak, eta estrategia horien barne, hasten dira argi eta garbi, zalantzan jartzen, gure kultura, gure kultura postmoderno horiek. Badakizue horiek gero sortu da bezala BRICS delakoa, eta azken 2 urtetan, ziurazki geopolitikan gertatu den aldaketarik importantena izan dela, eta ustekaberik handiena igual, ez Ukrainian gertatu zana, hori aurrekusteko moduan zagoela. Baizik eta hori gertatu da gero, zein punturaino herrialde emergenteak eta garapen bidean dauden herrialde gehienak oso bizkor mugitu direla Txina eta Rusiaren alde. Horrek esaten gauzku, nolabait, ja enaz geopolitikan sartu barik, kulturalki bebai, argi eta garbi, aurrera begira, geopolitikan gertatuko den arabera, gauza bat edo beste bat izan da, baina balioak eta kulturaren aldetik benetako aldaketa bat etorra daitekera. Hau badakizu, ez da, BRICS plusetara, edo plusera mugitu dela, edo mugitzen ari dela, mundua bitan zatitu dela, geopolitikan, baina horrekin batera hori erronka ideologikoa eta kulturala datorrela. Mundu emergenteak eta neurri handi batean garapen bidean dauden munduak arguiatzen duelako mendebaldeko postmodernismoa. Mendako zue adibide batzuk. Eta ez nabil esaten, ez ezer onik edo txarrik, Txinari buruz, bakarrik azpimarratu nahi dut, ez da herrialde horiek ez da bezala onartzen gure balore horiek. Hori da importantena. Eurek esaten dabe, hori, eurek arrazoiaren alde egiten dabela postua, eta bar, eta bar. Mendebaldean zer gertatzen ari da? Alde batetik, hainbat mugimendu sortu da, batez be, estatu batuetan, baduzue eskuma konserbatzailearen aldetik edo, zalantzan jartzen balore horiek. Ez da arraroa hori eskuman gertatzea eskerrian baino lehenago. Zergatik, lehen aipatu ditugun korronte postmodernoen azpian dauden balore objektiboak, oinarri objektiboak, hasieratik gehiago defenditu dire, babestu dire eskerratik. Orduan normala da, mugimendu horien aurka lehenago mugitzea eskumatik. Hori nazionalismoaren konservadoren indar gero eta handiagoa eta balore horiek zalantzan jartzen, trumpismoa, nahi baduzue estatu batuetan. Beste mugimendu batzuk, Europan, ezaugarri diferentekin herrialde batzuetan edo bestean. Baina gero eskerren aldean bebai, azken urtetan sortzen ari dire, argi eta garbi, eskerra antikorporatiboen batzuk, adibidez, badakizue alderdi sozialdemokratak Eslovakian, Robert Fico, ontsa bertan irabazia bezala hauteskundeak, Robert Kennedyren mugimendua estatu batuetan, edo Sarah Wagenknechten mugimendua Alemanian, inkesten arabera, aurkezten badira, ontsa bertan sortu dabe alderdia, inkesten arabera 20-25 ateratzeko bidean dagoela. Inkestak dire eta ez dakigu, baina argi dago gauzak eskerra aldean bebai, eskerra eta eskuma zer den orain, bi aldiz aztertu behar da, baina prinsipioz esker normalean eskertzat hartzen dugun esparru horren aldetik bebai gauzak mugitzen ari direla. Mugimendu horretan, ze askotan komentatzen da hitzaldietan, eta zer nola baloratu behar dugu mugimendu horietako bat edo beste bat esaten damena, edo hartzen daben jarrera, edo, nire ez gustatzen alderdi konkretu buruz hitz egitea ala ez, baina nik uste dut razionalki galdera batzuk egitea importantea izan daikela kasu horietan, Hau da, bata, eremu soziokulturaleko estrategia korporatiboak soilik jartzen dituzte zalantzan, hala, eremu sozioekonomikoan estrategia horien eta, hau da, estrategia korporatiboen mende jartzen dire, hau da, bat dator esparru sozioekonomikoan dituzten politikak
esparro soziokulturalean dituztenekin. Bestaletik, kulture horien argulloa emozionala, ala razionala da. Kultura horren gaitzespenean errespetatzen aldire eragindako personen oinarrizko eskubideak. Bueno, eta azkenian argi eta garbi uzten dire horien atzean, mugimendu horien atzean dauden interes korporatiboak, ala horiek be izkutatzen dira. Eta bakarrik komunikabideetan azaltzen diren kultura horien eraginak zalantzan jartzen dire. Bueno, lehen esan duguna. Gure ustez, 21. mendeko balioak izan behar zirenak ez dira izango. Bueno, laster den aldatuko da, esparru geopolitikoan oso bizkor aldatzen ari direlako gauzak eta eragina nahi eta esku izango da modu baten edo bestean. Bueno, enaz hor luzatuko, kontua da, gero galderetan komentauko dugu nahi baduzue, zer egin daiteken horren inguruan, gauza da maila personalean, maila kolektiboan, oraingo egiturak, oraingo elkarteak, sindikatuak, alderdiak gai dire egoera berri horretara egokitzeko, ala ez, hori bakoitzak norberak egin behar dago azterketa. Azterketa personala edo taldeko azterketa. Dagoz lider batzuk gai direla egokitzeko egoera berrira, beste batzuk ez, hori bakoitzak norberaren hausnarketa izan behar da. Bueno, gu jarraitzeko ia eguneroko den boletin bat zabaltzen dugu, eskuratzeko modurik zuzenea Telegram izan daiteke, helbide horretan, baina Telegram ez bada, nahi baduzu idatzi posta elektroniko horretara, eta Telegrametik, WhatsAppetik edo posta elektronikotik jasotzeko aukera ikuiko da zuen. Doako boletina da. Eta gero, azken ohar bat, printzipioz esan dugunez, uste dut hasieran esan dugula, ez da? Bai, mai gainean ditugu hainbat erronka historiko gaiera, ez da? Erronka ekonomikoa, eredu ekonomikoa aldatzen hasiko dela oso laizter, erronka geopolitikoa, aldaketak goitik berakoak izango direlako, eta erronka kulturala, postmodernismo korporatibo horren krisiagatik. Baina kontu egoera horretan, behin eta berriz hitzaldietan esan euskoe zeo zer egin behar dela. Zeo zer egin behar da, eta baina gu ez gara alderdi politiko bat, ez gara eragile politikoak, ez gara eragile sozialak, gizarte eragile, gu analistak gara eta informazioa zabaltzen dugu, besterik ez. Baina zeo zer egin behar da, azkenian animatu gara zeo zer egiten, oso proiektu txikia eta apala da, baina, interesgarri izan daike jende asko biltzen bada. Eta da, kanal bat. Bakarrik informazioa zabaltzeko gune bada, eta, inolako konpromisorik gabe, zuetako baten bat nahi badago horretan parte hartzea ez da, izena emotia, inolako konpromisorik gabe, izena eta telefonarekin nahiko da pasatuko txuet, baten batek nahi badago, horria eta boligrafoa, pasatuko zuen, momentuz 150 lagun dagoz, eta hori, ez erregin behar, bakarrik egotea. Helburua da, jendea erosoago sentitzea, ze betiko komentarioa da, oso argi ikusten dut hori dana, baina, eske gauza haietaz hitz egitea ez da erraza. Esparru politikoki zuzenetik kanpo geratzen zara, eta lagunekin, familian, eta ez da erraza. Pentsat horrelako gune baten jendea lasaiago sentitzeko, besterik ez da. Eta hori da besterik ez, hori da dana. Eskerrik asko.